Bai, datorren maiatza lehena dela eta hemendik denek animatu nahi zaituztet mobilizazioetan parte hartzera. Euskaldunok ere beste munduko langileak bezala baditu arrazoi nahikorik mobilizatzeko eta lanean jarraitzeko beste alternatiba sozial batzuk eraikitzeko gure herrian. Gure herrian langabezi tasak handiak dira, gure herrian lan prekaria hor dago, gure herrian gaztek eta emakumeek pairatzen duten egoera oso larria da, eta beraz mobilizazioa guztiz beharrezkoa da, eta horrekin batera esan beharko genuke beste gauza bat ere oso, oso beharrezkoa daukagula euskaldunak. Gure burujabetza berreskuratzea, burujabetza horretatik posible izango delako eredu sozial berri bat antolatzea gure herrian. Hobeki bizitzeko eta justuago bizitzeko euskalduna burujabetza behar dugu, eta hori da aldarrikatuko duguna maiatzaren lehen honetan.